Gaur abuztuak 2 ditu eta gaur hasiko dire berako bestak. Hemen jendea prest dago, gehienak itzalean daude iduzkitan bero egiten duelako, baino minutu gutxi barru botako dute altxaferoa. Beraz, ze kontatzen digun jendeak. Hementxe aurkitu dugu Aitor berako alkatea, ea ze kontatzen digun, egunon zer moduz? Egunon, ongi gaude, ja ilusioz eta gogotxu. Orain izan dugu antzien oroimenezko ekitaldia, urten aurreratu dugu goizeko 11:00-etara, bestela ikusten duzuenez jamen txupinazorako eta jendea biltzen da, lasaiago egoteko. Eta ja urduritasun puntu batekin edo, hola, bai. Bueno, aurten nork botako du altxaferoa? Altxaferoa botako du Luka Remirok, hor Gazako flotilla hortan ibili dena, eta berarekin batera baita ere, 80. hamarkadan izan zen hemen insumiso mugimendu handi bat, eta beraiek ere bai botako dute, beti, gerrarik ez, ejertzituen kontra, pixka filosofia horrekin bai. Antziak oroituz ez, eta etorkizunera olakorik gerta ez daien ere errebindikatuz ez, nolabait? Bai, ikusita ez, ze gerra hotxak daitu ingurun eta eskuin muturraren gorakada eta mundua zen Asia dagoen, guk hemen eutxi behar diogu honi, bai. Burrunba itxusi horiek alde batera utzita, laster burrunba ona hasiko da. Ze espero duzu aurtengo bestetaik? Espero du giro ona, eguraldia ere ona, atzotik hasita bestetan gaude, atzo larunta zen eta aurre bestak ez izaten dena, eta jende asko ibili zen eta ikusten duana da, jendea gogukin dago, ongi pasatzeko, eta dena ongi joaten den, errespetuz, elkar zainduz, eta hoxe, bai. Gogoak baldin badaude, seinale ona da. Eta aurten berrikuntzarik edo badago, edo sorpresarik, akaso ikusi beharrekoak eta erran ezin direnak? Hola, sorpresak beti egoten dire bestetan, eta beti espontaneon bat edo beti agertzen da. Migatxuak rekuperatzen dira, iaz ez ziren egon. Alternantzia bat egiten genuen, zuak eta migatxuk, eta orain beste batzordeak erabakizun ekitaldi guztia sako berean sartu eta batzordeak erabakitzen duena. Hori errekuperatzen da, zurik ez da egongo aurten, duen urtean edo egoten diren. Eta gero, nik aipatuko nuke txosna batzordeak antolatu duen egitaragoa. Egitaragoa alternatiboa da, oso interesgarria, eta jendea animatzen dut, ara hurbiltzera ere, adin guztietako jendea, ematen du, txosna gazteak, baina, gauza interesgarriak dodor, adin guztietarako. Eta gero aurrentzako ekitaldiak ere badaude, eta, pixka denentzako. Humorez eta giro honean pasatzeko bestak. Bestak denendako dire, eta ongi etorriak dire ekitaldi guztiek. Bai, noski. Programatuak daudenak, eta sortzen diren, Iruñan momentikoak edo ditzen diote, hemen ere izaten dira olakoak, beraz, ongi pasatzen dugun deno. Mi esker, ongi pasa, eta zukerran bezala errespetu duzioaten diren bestak. Ederki, mi esker. Eta hemen konparsako bi lagun aurkitu ditugu, egunon, zeintzuk dire zuen izenak? Pello eta Ander. Eta zuek hemen dantzatzeko prest zaudete edo nola dau? Bai. Zer erraldoi dantzatzen duzu zuek? Mutiko txikilla, eta ni neska txikilla. Orden, elkarrekin bikote egiten duzue? Bai. Edo txandaka? Ni hor bertze pareja eta berak ere. Dugu dantza berak nio pareja desberdinatan.
Eta bestetan zehar, egunero dantzatzen duzue? Ez, egunero ez. Nola egiten duzu egun bat bai bertzea ez, edo tokatzen delaik bakarrik? Tokatzen denek. Lemizkoa eta uste da azkenko ere bai. Orduen baduzue bestetan ongi pasatzeko astia ere bai? Bai, barrakatan ibiltzeko eta. Bai, zein diren zuen planak bestetako? Kontatu. Orain inork aitzen ez dakule. Familiekin ibili, bakiak usi eta barrakatan ibili. Familiekin ibili, lagunaken ere eta barrakatan. Orduan, antzeko, kuadrillakoak zate? Bai. Orduan, erraldoietan elkarrekin, bestetan elkarrekin, arrasongi orduan, ez? Bai. Eta zerbait berexie baduzuela gogoa itekola bestetan? Kontatzen aldena, Piskat besta. Bestain lagunaken eta... Eta batez ere ongi pasa, ez? Bai, ongi pasa. Bueno, mil esker gurekin egoteagatik eta ongi pasa erraldoiak dantzatzen ere, ez? Vale, bai, ongi pasatuko dugu. Bai. Eta hemen Luka daukagu gaurko protagonistetako bat. Egunon, Luka, zer moduz? Egunon, ongi, hemen berako bestetan beti ongi. Bueno, gaur egun berexia zuretzat pentsatzen dut, ez? Altxaferoa zure esku? Bai, aspalditik ez nintzela egoten berako bestetan, eta etortzia berara berriro bestatara, eta gainere altxafero botatzeko gori izatea, pues, claro, kiston plazera niretzako. Bueno, berexia izango da gaurko eguna, eta bai aurtengo bestak ere zuretzat, ze espero duzu aurtengo bestetaz? Joz, beti bezala disfrutatu, lagunak ikusi, aspaldiko partez, eta ongi pasatu, joz gehiago. Bueno, eta zuk eta akonpainatua ere egongo zara altxaferoa botatzen, baina zuk altxaferoa botatzearen arrazoietako bat, bada berriki flotillan egontzarela, ez? Eta Palestinari buruz hitz egiten jarraitzea, ez? Bai, pixko bat gaur da bestaguna, eta ez du ez dara txapa honitze bamarroen inguru, baina, bueno, pixko bat gogoratu, eta saiatu dena lotzen. Batez ere ez atzentzen. Hori da, ez atzentzen, baina baita ere espazioa ematen ongi pasatzeko eta disfrutatzeko. Hori da, ez dizugu denbora gehiago kenduko, altxafera bota behar duzu, gozatu momentuaz eta gozatu bestak. Mila esker, zeri. Lupe, behizu. Vale. Gora insubizua, gora militantea, gora aktivista, gora Palestina libre, gora bera darrak, eta gora Salestean!
Bueno, hasi dire berako bestak, hemendik ikusten dugu izugarrizko giroa dagola, eta gu laizter jautsiko gara, ia zer dago norbeitien. Bueno, eta lehen Lukarekin egon gara, hemen berriz ere harpatu dugu, baina ez da bakarra izan altxaferoa bota duena. Konta iguzu zuek nortzuk zate? Bueno, orduan gara hortan berako insumisuak izan giniak, edo, bai, lauek, eta, bueno, Gehiago ere baziren, baziren gehiago ere, Gaina denak ez gineko hartzera joan, gu gira gehien bat obeskunak gineak. Txin? Gaiztonak. Ez dakit, oberenak gaiztuenak hemen zalantza handi bat dago, Nola dut haitu? Oberenak gaiztuenak? Oberena, nik uste, Bai. Txintxo aurpegi izugarria dute, hori bai? jende ona gara, jende ona. Bai. Eta, bueno, zein da zuen plana bestetako bestai insumisioa ez? Bueno, egon gara beste leku batetikan altxaferoa botatzeko, así que kontuz. Gu beti... Ui, dos! Lehen, momentikoak aipatu ditugu, eta igual hemendik momentiko bakarren bat agertuko da. Ez dakit, baduzue planik bazkaltzera joateko, baduzue bigantxetara atratzeko ere planik baduzuen? Ez, oain heldu den bezala,
gogotzen zaiguna momentuan ura sartu, baina bueno, gure burua estutu gabe. Ez dugu sobera programatu behar, zeren gero dena okertzen da, orduan. Bai, ez programatzen dena desprogramatzen da. Adinan gaude ere, ja, adinan gaude eta... Bilatzen dugu gaztexuak antzindikan, eta gu gelditzen gara bigarren lerban. Ireki dezatela bidea eta gero zuek, ja, plaza zabalik dagonean. Gure garaian egin genuen bezala. Bueno, eta guratzetikan egin zutenak ere, klaro. Oida. Ba, eta gure aietzeko aietu ginen lekura, beste batzuk lan handia egin zuten. Bai, gu baino gehiago nen ustez. Bueno, eskerrak eman behar diegu talde handi honi, induzuen lanagatik, bestak ospatu behar dituzuelako, eta bakarren batek basoa hutsa du, baino berdin da, ez du importa, orain bai. Eta ongi pasa bestak, ongi irabazi duzuela eta. Haupa! Haupa insumizioa. Bueno, hemen aurkitutut bit folklorika horla abanikoakin, ze bero edo? Bai, berua. Bai, ostina, miobe hola. Bai. Asitu zuen plazan bestak edo non zineten? Plazan. Eguzkitan edo itzalean? Eguzkitan. Ai, ze baduzu abanikoa orduen. Bizango zinuten zerbait freskatzeko? Nahi! Bai! Etorri! Eman buelta! Euria hasi du, eman buelta! Euria hasi du! Bueno, beroa ginuela erran dugu eta freskatu dakute, horiek zer dira zuen kuadrillakoak? Ez, minio, bueno, laguna. Ez baino bai. Orduen, eta beraien izenak zein dire? Elaia, ez txu laguna. Elaia? Irati, Helene, June, Naia eta Aroa. eta orain, Mikel eman buelta eta agurtu kamarari. Bueno, neskak, ongi pasa eta mantendu zuen freskagarri hau hurbil,
Eta hemen bertze lagun kuadrilla bat aurkitu dut. Zer moz dauz zeneskak? Ongi. Zer moz hasi dire bestak? Aitz ongi. Plazan egon zate? Bai. Eta ze giroz agon plazan? Aitz ona, pues, urtero bezalkoa, jenda hundiz, gazta hundiz, eta ongi. Eta eguzkitan edo itzalean egon zate? Eguzkitan. Eguzkitan eta freskatzeko bazenuten zerbait? Bai, pistolakin. Denari guztitzen. Denek duzu pistola? Bueno, batzuk pistola eta bertze batzuk abanikoanik bezala, ez? Bueno, ongi pasatu bestak eta mil esker momentu honengatik. Eta guazen dantzara. Bueno, eta hemen aurkitu ditut berako txirrindularitzako arduradunak. Ikusten dut edari isotonikoa ere eskutan dutela. Zer moz zaudeten? Ongi, gustora. Ederki, gustora. Zer moz hasi dire bestan? Elegante, egun ederra. Ederki gozaldua eta, baina tope. Orden goizetik hasituzue bestak zuek, altxaferoa baino lehen. Hombre, hori da obligatorioa, gozaria da obligatorioa. Indar hartzeko pixko, da. Bizikletan ibiltzeko bezala, ez? Hori da, berdin. Eta gero, beroa egiten duenez, ikusten dut ongi zaudetela prestatuek zuek, Kaskoa ez duzue, txirrindularitzako kaskoa ez, baino kanbioa egin duzue, Hori da, betire biharra da, itzala biharra. Eta nola bizitzen ditu bestak txirrindularitzako kide den batek? Ongi pasatzen, jarranta, Ezakit bizikleta gainean igual, ez? Ez, hori geroko. Edari isotoniko honekin igual bizikleta hobe zartzea, ez? Bai, ez. Ona da, minon guain deskanso, guain biharra deskanso pixko. Deskansoaren, entrenamentuaren parte. Hori da. Zona 1. Zona 1. Aizue, zona 1 eta 2 eta 3 gara hemen. Ara, isotoniko gehiago. Bueno, uste dut, gelditu gabe, bestak bukatu arte gongo direla hauek, edan eta kirola egin, ez? Hori da, eta geroko. Geroko, isotonik egoiago, bueno, bi esku dituzte bakoitzak, baino ez dakit, handik iristen da geroz eta edari gehiago. Begiratuan, ez ote duten iturri bat edo. Bueno, bikote, ongi pasa, eskuak faltan dituzuzuk, baina, tira. Ongi pasa, edan, freskatu, eta errespetuz gozatu jaia. Hori da, eskerbia. Ongi segi. Hori da, urriak 3 berako trabesia, apunto. Apuntatu.
Bueno, eta hemen aurkitu dugu Iruñeko erraldoi bat. Iruñetik oinez torri zate? Ez, ni lesakatikan. Eta lesakatik oinez torri zara? Ez, kotxin. Eta erraldoia ere? Bai. Hora zein behar duzu, itzuli guzie berakin din behar duzu? Bai, uste jo markarela herrikaldeño. Eta zer dago urruti? Bueno, bakari joateko bai. Bai. Bueno, baino dantzan joanta errexago, ez? Ja, bai. Eta unitzetan ensaiatzen duzu erraldoiakin? Astero. Astero? Eta non ensaiatzen duzu? Hauekin beran. Bai, etortzen zara eta ekartzen duzu erraldoia ona ensaiatzeko? Edo hemen uzten duzu? Ez. Bueno, onaino gure saioak eman duena, juergak segitzen du, beraz, etorri berara, eta gu ere hemen egongo gara. Desinbera, izurrite ezberdinen kontrolean adituak. Edozein izurriteren aurrean arazoak nondik heldu diren aztertu, ekintza plana sortu eta horren aintzinean hartu beharreko neurriak erabakitzen ditugu. Xagu zein arratoi hiltze tratamentuak. Edozein insekturen aurkako tratamentua. Desinfekzioak. Egurrezko egituretan zein altzarietan xilofagoen aurkako tratamentuak. Hegazti ezberdinen aintzinean egindako kontrola. Desinbera. Ibardinen biok benta. 3 solairutan banatuta jatetxea, supermerkatua, moda, osagarriak, lurrindegia, estetika zentroak, kirolak, albaitaritza produktuak eta burdindegia. Beran, Ibardingo lepoan, paisai zoragarria zinguraturik biok benta. Naturan egun batzuk pasa nahi, etorri hotel Baztanera. Bista ederrak dituzten logeletan atseden hartu.
familiendako leku paregabea, igerilekua, parkea, jardin handiak. Etxeko maskota ere etorri daiteke. Gure erretegian prestatutako kalitatezko janaria dastatu. Arrozetan espezializatuak, bertan jateko edo kanpora eramateko. Kafetegian, plater kombinatuak, razioak, merenduak, denetatik dugu. Lasaitasun bila bazabiltza bizita gaitzazu. Erreserbak egiteko deitu 948-500-50 telefonora. Elek berri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elek berri.